Egunon Euskal Herria, eta ongi etorri txorienera. Biteli, Zurrieta, ondo esan behar. Bueno, atzezan atzoko ideiak, oitartekoak, zerbait ideia, beste ideia bat eman zira buruan. Bai. Eta bagizu kate, hamburguesa, kate horrek badauka, big ez da gizar, hamburguesa. Bai. Bagu gaur ingo txoriene handi, hamburguesa horrela ditu. Big txoriene. Big txoriene, hori da. Eta big txoriene ze behar du, big hori. Baina kate famatu horretako big hori, ez da big haundixa dalako, Zaitzi da. Ez dakit segatxi jarriko zien, bueno, etxekua dalako edo, baina hau big bada, haundixa bada. A ber, nik ez dizut esango olako kateetara naizan ni jun inoiz. Gutxita juten ez, baina inoiz jun izan ez, eta lehenengo aldia daukat horitzapena, jun da kuadriako batekin da, hartuta, Mascenter. Sinera jun ginen da, han, argazkizi eguzita, kuadriakoa, nik olako bi? Nik bat. Saldo kajia eta beste da mesedez. Bai, argazkikuekin ez dauko zerikusi handirik. Baina... Ez. Eta hau bai izango da. Bai. Txoriene handi hamburguesa egingo dugu, eta dena guk egingo dugu, ketchupak guk egingo dugu, horratik guzti ikusi hemen horren beste osagai guk egingo dudulako dena, aragixeatu agun naztuko dugu, ketchupa egingo dugu, irugiarra sartuko dugu, arrautzak. Arrautzak, ama bai arrautza. Bai, horrek sartuko ditut, nazketa iteko. Eta honek, plantxan egingo ditut, eta ero, gainean nola nirekita. Bueno, konta usela lehen bizon? Biteli, kusu ongo dala, hotxe esango zuzela. Lehenbizi, ketchup saltzea egiten hasiko gara, torretako azukrea eta estia karamelizatu eta horri ospina botako digu. Behin lurrundutakoan, botako ditu espeziak, pipermina, kipula eta baratxuria txikituta, olio pixka bat eta erregosten utziko du. Gero tomatea gehitu eta ordu erdiz egiten utziko du. Birrindu eta listo. Bestalde batetik, ogi mamia esnetan busti, arrautza gorringoa botako dizkio, perrexila, baratxuria, kipula erregozia eta horringo du hamburguesa nasketa. Gerengo du irugiarra sartaian egin eta sartai berdinean hamburguesa egingo du. Buelta eman plater batekin patata tortilla bat izango bazen moduan eta gero labean sartuko du gaztarekin gainean. Eta gero izango da hori arrautza frijitu sartaian eta ogian muntatzea nahi dugu moduan olako hamburguesa, letxugarekin, luzokerrak, saltzak, aragia. Alezek esan di, maonesa izan ezik eta luzokerrak iskina batean nahi dudana jartzeko. Baina, zigor, zein bizu. Hau edo bekue? Hau, alezeke, bere araginak garrit, esan dit, zuk ikusi, eta ez bada, fanarrara junez, eta Gabiri esan dio, Gabi, eta ez da izan, baina ze diametretako ingo duzu, ez dakitzen atarako zaila. Ez que paellera bat bieko zue, hamburguesi buelte moteko? Ez. Hau, txikia da. Txikia da, eskinetatik atarako da. Handixa. Ibili eroez ibili zaldia beti haundi. Ikusiko. Olako zer ez da. Eza erazarrak hori izaten du, ez? Ikusiko zeataraten dan. Egon aditxo horien erita. Eta joango gara. Deskubritzen. Nik oin lehenengo ipiniko hemen ogia esnetan biguntzen. Bai. Eta esan dakoa. Ingo dugu estia eta azukrearekin karamelo bat. Ospina bota eta eror botako ditu. Kipula txikutu da, baratxuria, pipermina, espeziak, direla hiltzea, piperbeltza eta kuminoa. Eta horrekin hasiko gara, hori, ketchupa, saltza egiten, azkenen ketchupa bakizu dala gazigozoa, azukrea, ospina. Eta gisa da, ketchupa erosten badozue supermerkatuan eta potia ibuelta emon da osagaiak azten basari aztertzen ikusiko zue, danetare daukala, eta eundala erogeita zazpixa, da, gehigarri pila bat, baina etxean itxen bozue, aukera paregabia da, zuek ikusteko benetan ze daraman, azken tomatia, ospina eta sukria. Gero zigorrek, karamelu egingo dau, da, egingo dau ketchupa dotoria 2.0, baina ketchupa itxeko, ez dauka miseria hondik ketchupa itxiak. Eundala erogeita zazpi esan dozu? Esan dut eundala erogeita zazpi, esati arren. Hori zuketanik izango golan, konserbatzai hain lirain eta gazti izateko beti. Zu bai, nik ez da hit. Estia? Estixa? Jarritxe. Hau, karamelu bat ingo du, azkenean karamelu bat. Ez dugu ilunia, ez da izango karamelu bat horrek budin batean, flan batean erabiliko duena, baizik eta pixkat kolore hartzen duenean, ospina botako diogu. Kasuntan nik ardo ospina hartu dut, Hori da, azkenean ketxupako dauka puntu hori. Nik ondokan daukat pendiente, ze zigor iturrietak, hemen, berak esan duztan bitu, dilistak inbiozun urrengo aldixan, bota izu ketxupa. Ez duzu probatu egin dik? Ez dut probatu ondiokan. Benetan.
Ez dutzu kasuripein. Ez doztezu kasurik iten, Ez. Patri. Erabat, Diliza jandoten nien etxien, esate dut, gainera ontxe badakizu nire amaginarre bakin bizina zela. Bai. Ontxe, hilabete batzutan. Ta hor jarten botzat, nire zenarran amai. Keptxupa dilizetan igual etxetik botatzen dozta. Baina, Patri, esan, hau, da, sare sozialetan gehien eramaten dana orain, Berai, mundu guztiak... sare sozialekin ez dakit konbentzuru katzaten. Ez? Ez. Baina, bueno, probaukot. Vale. Zindagizut. Baina Vale. bai, keptxupa bai gehiago erabiltzen dela, holan, janari eskarrerako eta holan oso ohikoa da, ez? Nuggetsak, hamburguesak eta holako gauzen dago bai, ba, bueno, aproposa edo gustatzen dela, aurkitzia. Bai. Beraz, etxian ingo. Nik egia esan, gaur xente egin behar dut, ze gero, ostiralen kuadriakoekin baserri holako etxe agroturismo handi batera goiaz, eta han, egun batean badaukagu txingarretan afaria, dana txingarretan indako izango da, eta hau, oskailuan, hemendik asteburura ondo gordetzen da, orduan, kilo bat hemen, kilo eta piku tomate honek konserbakoak ekarri jot, orduan, desente ingo, baliatuz, gaur iten dudala, eramateko. Gurosuna esatia da, inobesek hemen ez daula taperrian eramango. Ketxupaz. Ez nik, ez taldeko inobesek. Ez, bai, hamburguesa jatea izango zuen, nahi duzuen guztia. Hamburguesa ez dut eramango. Ondo dago gure hizkuntzara itzultzea. Bai, eta gauzak argi esan da, hasieratik azalduta eta hori. Bai, holan ez dago, konfusiorik. Hala ere, bada espada, gure jauntxit nagusi agurgarriak ez eramateko, pipermina botako jo, gehiegi ez dugu botako, ze umeak ongo dira tartean, orduan, ez da izango atxoko pikante eguneko, amarre atzozen izan zen, batetik amarrea 6 eman zenion. Bai, hone 3. Bi. Gutxi hau. Bi. Bai, eta gainera, 2 puntetxo dauzka, eta zigorrak esan dago, behitxu zelako, bueno, tomate kantidadia bota bitzan, beraz, ez da izango gauza bat, holan oso pikantia, bez? Ez. Gero, ogitartekoa itxeko, edo hamburguesia itxeko, erabiliko zu, cheddar gazta. Cheddar gazta da, hau, beti supermerkatuan eta ikusten duzue, laranja koloreko eta izaten dela, xaflatan saltzen daue, baina gaztak, berez gazta edo cheddar gazta originala, horiska kolorekoa da. Azkenean, koloreta desberdinak baditxu batzuk horixabak, beste batzuk laranjak, naturalagoa dan edo ez arabera. Hau da, cheddar gazta. Zulati zartu zein ospin guztia. Koitxau. Ospina eta baina esan dakoa, piper beltza, kuminoa eta hiltzea. Jarritu bat. Prest? Bai. Bueno, ekoizten da Erresuma Batuan, Somerset eskualdean, hau da, Hego Mendebaldian dauen eskualde baten, Cheddar izeneko herri baten, hau da, gure Idiazabal gazta moruan, Idiazabal herritxik jaixo esana, eta gero, bueno, edatu da Erresuma Batu osora. Eta Erresuma Batuak ekoizten dauen gazten artien, da, 151. Cheddar gaztak eramaten, uneko erdia baino gehiago, txik, pitxin bat gehiago, da cheddar gazta, beraz, bueno, bada, Erresuma Batuko erregia, ez? Bai. Eta, bueno, dauko egitura bat, egisa esan, pixuzko hau da, nahiko gogorra eta kolore horiska, baina gero honek ikuste dituzuenak, ze oso edatua izan zen, 19. mendeko iraultza industrialian, inzituzten honek prozedurak eta mekanizatu, eta bueno, Holanda, orduan asko edatu zen munduan zehar. Bai. Guk, laraina holan ikusi dut bakarrik, Belgikan izan ginenean, ikusi ginen, gazta laraina, naturala, eta zan, inguru hori burniurak zeudelako asko. Eta orduan, behioiek jaten zuten belarrak, burnia zeukan, eta horrek ematen zion kolore korriska, baina korriska, esaten zen. Baita, zaukan koloranterik, ez gehigarririk, ez baina, beraiekin itzein da, eta honi ze botatzen diozu, ez? Eta honi, horrela ateratzen da, eta bitxia, baina hortik naturala zen, gaina holako ekoiztegi ekologiko batean egon ginen, eta han ikusi genuen. Ondo. Bueno, oinarria, hemen, tak, egin da. Nik hemen, normalean oin, laukita moskutuko nuke, tomatea, eta gero ona botako nuke, eta erregosten, kontua da, gero birrindu ingo dela. Orduan, italiar batzu ikusi nienetik hau egiten, hortik aurrera egiten duena, hartu, sartu hemen, eta kontua da, gero birrindu inbar duguna. Orduan ingo duguna, pixkat, tomatea, holan birrindu, eta hemen, 2 minutu kipula errozitakoan, barroa sartuko dugu, eta esan dakoa, ingo dolako tomate saltza, baina hori berezia da ikutua, hori ospina eta azukrena, azkenean, esan dakoa, ketchup saltza bat ingo du, eta esan dakoa, hau, etxean iten bauzue desente, gero izozgailuan, hola, nataletan ero gorde aldozue, eta izozgailuan, eta bueno, etxean izaten mazete ketchup asko jatekoak,
gure etxean, ketxupa ian behin bai jaten du, ze txakurtxo beroa jaten ditugu ian behin. Aiene. Guk egiten ditugula, bueno, ogia erositen du, baina Bai. hamburguesak ero honek saltxitxak kalidazkoak eta erositen ditut, eta hor ekik egia da ketxupa botatzen diola. Orduan, Bueno, horretarako badauz, honek poteskuak eta Onak be badaude. bai, ona badauz, eta erosten dozu da hilabete pare bat behintzat irauten dutzu, Bai, iraungitze da eta badauke nahiko hiltuaz azkenean, bueno, ospina tartean, azukre pila bat tartean, beraz, kontserbatzaile onak badie, Bai. eta lehen, behitxuk, aztakin esan dutzu dana, ez? Bai, Industrializazio prozesu hori da, munduan zehar asko edatu zala, txedar Bai. gazta, eta batzuk kontran dauz apurtxo bat, ze, garo, guk ezagutzen duguna, txedar gazta bezala, bai, ez da txedar gazta originala. Zuk imaginau, Idiazabal gazta. Bai, Euskal Herrixan asko ekoizten den gazta bada, oso guria, eta imaginau, olako prozesu industrial baten ostien, itxendala hori xaflatan saldu, plastikozko poltzetan olan saldu da hori bihurtzen dela gazta bat, ez dakit, azkenean mundu osoak erabiltzen dagoela janari eskerrerako, ze txedar gazta bada, hamburguesan dako, ondo txakurtxo urtutzen beruen dan, dako, bai. hori da, saltzak eta itxeko erabiltzen dana, baina jendiak, hori errebindikatzen dau, bere gaztia holan jatia, satitxoka, jango zinun bezala, bai, gazta bat. erronkariko gazta bat, edo iratiko gazta bat. Ah, Beraz, bueno, gaurkoan jango hamburguesa, gaurkoan jango janari eskarra izango basan moruen, ez? hemen di parkamena eskatzea, Bai. Txedar herriko biztanleei. bai, eta erresuma batuko guztiei, eta, bueno, bagu, aberrazio txiki hau, Eurak itxe dituzten paellan ostian guk aberrazio hau gutxi da. gure etxean, Eurak eskatu bizko guri nik barkamena. benetan, entzunuenean hori asarratu zala jendea, paella bati txorixua bota ziotelako, gure etxean paellari beti bota izan zaio txorixua. Ni niraikan paella beti ezagutu txorixuarekin. Beti danik eta txorixua paella beti ematen du. Txoixua baino gehiago edo paella txoixua botatzea, nire bai, nire etxean beti danik bota izan da. Ez paella dituta, baina, bueno, arroza oiazkoakin, edo Guretzako paella. saietzakin, edo danadalakua, baina zuk ikuste dozunean, batzutan horrek errezetak erresuma batuko norbaitxik igotzen da denak, ogia tomatearekin. Ez, horako saltzekuak, ogisa, tomatia igurtzi, urdai espikoa eta kanpora. Eta itxitxuste horako saltza batzuk arraruak. Itxene saltza bat, eta botatzatzi tomatia, martorria, berakatza, gero olixua, gero ez dakize espezia, piperbeltza, hori itxen dabe birrindu, ogixan gainen jarrita, hori ez, bai, pantomaka. Andaluziako gosaria, eta zuk esaten zuen, Andaluzia. Bai, a ber, baina hori da, gutaz berdina esan dute, gu patri hemen iten ditugu, ez? Atzo baklava ingen duen, ero egiten ditugu, ez dakit nungo herrialdeetako errezeta pila bat ditugu, Marruekosakoak ekarri izkizu, greziarrak, italiarrak, ez da izan. Eta egongo da horko, seguruenin norbait bertako, eta esan du, zer egiten ari dira bi hoiek, zer egiten ari dira hori horrela inoiz ez da egiten, ez da izan. Azkenean, guk itxe ditugunak da, horrek errezetak gerturatu, eta ziur txinan itxen dauen errezeta bat ez da bela ingo oliba-olibakin. Baina guk itxen ditugu, eskuragarri dauzkagun osagaiekin, eta, guk ezagutze ditugun teknikekin, beraz... Eta moldatuta gure erara, hobea dala beraiena baino. Bakotzan dako. Hori. Bueno, aukera zegoen, hemen hamburguesa nasketari botatzeko, kipula. Gordinek, ero erregozita. Ni pixkat erregozi, gustatzen zait erregozita. Ze, hemen oinengo duguna da, hamburguesa nasketa, eta izango da. Ogi xeatua, perrexilere eramango diot, arrautza, gorringoa botako izkiot bakarrik, eta ero kipula erregozita. Eta horrekin, gero, gatza piperbeltza, baratxuria ere hemen jungo da erregozita, eta hori botako izkiot. Hor ja bakoitzak nahi duena, legunen itzein genuen, ez? Hamburguesa nasketa zer izan behar da. Hau, azkenien aragi bola baten nasketa da. Ero bakarrik izan behar da, hau, perrexila eta baratxuria. Hor bado, hemen, azalak genduen hori, teoriak batzuk eta beste daude, dena balekoak, baina nik egia da, alberdikin, arakinakin hitz egin da, esan zean, olako handi egiteko, hobeto okimamia eta botatzen badiozu, eta arrautza eta botatzen badiozu. Bestela beretzako, inbar badu aragiana bakarrik, eta fina arrautzarekin eta lehorraua geratzen omen direla. Arrautzarik ez botatzeko gomendatu zean, finetan. Eixa da, desberdina dela, arategixetan eroste dituzun hamburguesak, igual, etxean itxeko eta gero, jatetxietara eta, dagointxataratzen dagoen honek hamburguesak, smashak eta, zuk entzu dituzu horrek smash burgerrak? Ez, nik smashing pumpkins, pumpkins, talde esautzen nuen, baina... Bueno, gauza desberdina die. Bai. Eta, bueno, hamburguesak horrek itxen dituzten adie, zapaldu asko, orduan izaten da, 100
okela, euneko unara gisa, eta itxendana daulan zapaldu, Fina, urruskaria arte, bai, fin-fina. Orduan, garo, hor, sartzen motza zutartien arrautza, o berakatza, perrexia, zapore igual geixegi hartzen da. Orduan, honek nahi daue, ara gixakin bakarrik. Orduan, hamburguesa bai, bakoitza bere... Bueno, bere errezetiakin, ez? Bai, nire etxean, bikotea esaten da, hamburguesa berak egite dituela nirea baino gozoagoa direla. Bai? Oi? Ta, zuk zezaten dozu? Ne badu itea, iteko, berak txarra direla, baina eusten diot iten. Ni zirikatzearen bakarrik, nik behin baino gehiotan aipatu dut. Oso kritiko txarra naiz nik. Eta prestatzen didaten guztia goxua dago. Dena. Ez dut, zerbait txarra jan, ez dakit izan duen, zerbait txarra esateko moduan, hori nire ama materiek beti esaten dago. Janari guztokoena zein da, bestiok prestatzen da bena. Bai. Lan ez itxiarren azkenean, amamak beti itxen dau janarixa. Ja, egunero indala, ez da gizem urtetik, 60 urtetik. Ordua, gaur egun norbaitzek itxen botza, hori goxuan apentzetan jako. Beti goxua. Eta, egia da, azte bukaran Parisen egon gara, eta junginen Disneylandera, eta eta txakurtxo beroa, aipatu dizu dara. Bueno, han kritiko txarra izango zeinen. Oso txarra zegoen. Txakurtxo beroa, gehiago, gaina esan zuten, dana, bai, txakurtxo beroa, eta nik esan, hemengoa! Eta baietz, aita, eta, etxean jaten duzuna eta hau ez da izango berdina. Bakizu non jasituen 3 txakurtxo bero, ez? Zuk. Bota ez tozu, botako. Gaina, kostatzen da benakin, zeolako parkietan eta aukitzen da ben presixuak, ene? 85 euro, Patrizia Bitelli. 3 txakurtxo bero? Ez, 4 txakurtxo bero, patata batzuk, 2 ur botella, eta 85 euro, zanuen. Sortzi oliba olio botilla, nya! Eta jange, esate zuen, zeingo digo, egia da, ondo, oso ondo, Paris, très joli, oso polita Paris, gente gehiegi aukeran, baina oso polita. Hori egoten da, beti egoten da, ez? Hori da, hiri turistikuek hori dauki, jendez gainezka egoten diela normalien. Eta Torrifela, ETV-ko pirulia baina ondixako. Altua, Eta satarraua. Polita esan, Polita esan, esan oso polita, Ez ziuten gora ino igotzen utzi, aizea iten zabela. Bueno, honek, ontxera biliko zu, honek ez, lusokerrak bebai, zure hamburguesia eta ontzeko, honek lusokerrak izeten die lusokerrak berezixak, izaten dira txikixabak ospinetan eta erabiltzen dienak, hau da, ez die entzaladan erabiltzen dienak, honek txikixa dienean, baizik eta barietate desberdina die eta horreka proposa diena honetarako. Lusokerrak, zaizkenean, luziak die, honek esain beste, eta okerrak, aukitzen dagoelako, forma okerrak, baina Euskal Herrixan iparraldian kuia luzeak edo konkobreak. Horrek ez dut ez dut sekula entzun. Eta, egoaldien bai, pepino moruan ezagutzen dira. Ospinetako pepinoak ere esan altzaia. Bai, horregatik. Orduan, horrik berez, Birmaniatik datoz, baina oindala 3000 urte ekoizten diela, hementxe, gure herrian, baina 7. mendian etorri ziren Mediterraneo aldera. Orduan, esaten daue, zuk, izten badituzu begixak, eta hartzen bozu lusoker freskuan, xafla bat, azukriakin, azukria putxe bat jarritxa gainean, meloia. Agoratzen badazu, begixak itxita, meloian zaporea daukala. Nik beti, esan dut, lusokerra meloian, nik lusokerra meloian zaporea hartu diot, beti. Neri behin izostan, nire nebak hau probia, bera, sukaldari xabe bai, da izostan begixako lan estali, lusokerra azukriakin, da, zeda, galetu estan danik, lusokerra azukriakin. Baina berak betzazenik meloia esamina, meloian zaporea best, esaten bostazio igual, baina. Baina, Patri, nire dut esan, azukra botaka be ere, lusokerrak, errone pepinoak, badaukate, olako zapore, meloian zapore bat. Ez dakit familikoa direnero, ez, baina... Ez dakit. Nik hartzen dio zapore horrena. Kipula erregosten, ona botatzeko. Ona zer gehiago botako dugu? Esan dakoa. Ogi mamia, hemen ingo dugulako sumendi bat. Eta sumendi honetan botako itut, lau arrautzako horrengo, perrexila zehatuta, ogi mamia, kipula erregosita, eta kipula erregosita, hori ez, karrio dira erregosita, baukate prozesu hori, hemen, bakizu, gure trampa txikiak erregositako gehiago. Dagoeneko, ia ordu terdi izan dut horrio. Trampak ez etxeko lanak lehena etxeko lanak, hori da, guk egin ditugula.
Hori da. Orduan, lusokerrak hone freskuak, beti ikusi izan dira sukada ditzan bai, niri entzaladan pia gustatzen jat, sopei eta udako sopei olan gazpatxuai eta sapore berezixa emoteko. Eta zuk ikusi zuen espaitz, holan, xaflak moztu begixetan jarri da, holan, pelikulatan eta zena gertzen die, maskariatxo bat, ez? Eta bi... Ez dakit, ona izango da, esaten daue, altzatzen zarenean, haukitzen ditzuzu igual begi azpixan holan, ez dakit, poltza horiek? Poltza horrek, inflamazio batzuk, eta lusokerran propietatiak itxen dotzula ondo. Nik geixo pentsetan dudala temperaturan gauzia. Ze, karo, lusokerra normalian, oskaioan aukitzen dozu, orduan hori hotza egoten da, bixa flatxo jarritxa, eta hotzakin horrek efektu ingotzula da temperaturak. Ez dakit lusokerran potasioa jasatuko batzun hori ez da hitz. Osa, esan nahi duzu, izotz batzuk jarri eskero, izotza tal batzuk horrazpilan? Izotzak ez, baina, behitxu, nire lagun batek itxen dauena, ni nagi egixanaz, eta nik ez dut eitzen, baina lagun batek itxen dauena da, kremak eta goixien, udan, batez be, oskaioan gorde. Nik itxe dutena hori bai, aftersana. Hau, ondartzatik etorritxakuan hori kremia emoten dozuna. Aftersun? Aftersun, bai. Aftersana, zer da? Aftersuna, bueno, aftersun. Zer da hori? Hori frigorifikoen sartzen dut. Eta orduan dutxa hostian olan fresko, eta hori pila gustatzen gara. Baina, nire lagun batek itxen dauena da, krema, goixeko kremak hau, begixetako kremia, hori sartu oskaioan. Orduan, horrek itxen dutzu da, efektu gehiago. Baina, nik naixau lusokerra estetikan baino gehiago. Jateko, ez? Entzaladan edo danolako, ez? Entzaladan edo espinetan bebai holan pila gustatzen da, beraz. Beraz itzel. Batzuk jartzen dutzi bebai, nik ikusitxa daukat, hamburguesan nahasketai. Hau, honek, lusoker fin batzuk, fin moztuta, eta hamburguesai, berai horiai. Osta, oin, hamburguesa ipatu duzula, bakizu famatu indala, gaina ez da izemat. 12 euro, zema da, David Muñozen hamburguesa. Bai. Egin zuen gaina, egin behar nolako berzioa. Berak egiten duena, arrautzak egin beharrean, gubik goitu moduan plantxara. Bai. Berak egiten dituna da, gorringoak jartzen ditu, eta egiten ditu sojatan 2 ordu. Hori izan duguna. Bai, txorienen egin dugu. Gero, gorringoiek irabiatu egiten ditu lan, goiara batekin olan frra, eta hori, hamburguesan gainetik saltza moduan. Bai. Eta zuringoak jartzen du sartai bat, olio beroarekin, zuringoak eskuekin pixka eta apurtu, eta ero lan apurtu egiten ditu, eta egiten du, zuringoan, kanpokoa nola da, kurruzkari puntilla hori egiten du. Orduan gero hamburguesaren gainean jartzen du zuringo horren puntilla hori frigituta eta gorringoa sojarekin nahaztuta. Eta hori botatzen dio. Eta esan itxura olako zerbait egin behar nuen, baina esan ez gurea izango. Hori da, gero ingo itxugu bertxioak eta. Hori betxu dau, justo getxon zabaldu daue hamburguesa leku bat, Bilbon zabaldu, Bilbon dauzka bi jatetxe, eta ontxe algortan zabaldu dago, ez? Eta orduan, leku bakoitzeko daukia hamburguesa berezi bat. Hau da, ledesmakoak dauka, aldezarrekoak dauka bestia. Daukia leku bakoitzeko hamburguesa berezi bat. Eta getxokua deitzen da, el pijo. Zergatik etera el pijo deitzea getxon. Ez dakit zergatik izango dan. Eta orduan dauka, pijua danez, jarri dotzi hor... foa freskua, boletusak, ez dakiz eta holan, da hamburgetzar bat, munduko gauzarik onenako lan ditxunak. Getxo bezala. Hori da. Gureak, holakorik ez du izango, baina txarra ez da gongo, azkenean aragi ona, irugiarra, saltza, ogion bat, eta letxua, eta, tomatea gero, udanero jarriko niskioke, baina oinez, esan dagoa, nik oin hau ingo dut, ondo nazi. Eta ero, oskaioan gordeko dut, pausatzen, eta, Patri, etorriko gara, ketxupein da donean, eta, kipula esan dagoa, ja, bota diot, horkoa ez du behar, eta bakarrik izango da. Ingo duna da, irugiarra sartaian egin, sartai berdinean, hau dena hamburguesa moduan, ez dakit nola ingo duan hor sartzeko. Esan dut zut hasieran, zaila ukibitzin nula. Bai, ingo. Ingo. Erronka gustatzen zaizkigu, eta gaurko erronka, horrelako hamburguesa arraldoi bat egitea izango da, beraz, zuek ez zaitezte urruti joan. Eta etorri zaitxese hemen etorriko gara paellerakin da bueltia emongo zau nola bai. Eingo zerbait. Ez da inola aterako da, baina nik hemen sartu dut, holako pastelesko oinarri batean, egin duena labeko papera olioarekin busti, eta hor dago nasketa guztia. Eta oin, claro, hau, olioa behar dugu hemen, egiteko. Horixua, gantza, ez? Gantza behar dugu koipe bat, eiteko gure irugiarra. Orduan, gantz natural bat, hobeto, eta horrena, txerria
animalia da, naturala. Horrek ez dauka Leku bardinetik ateratzen dana, hori da. Hori da, orduan, bueno, esan dakoa, ingo du, gero ala ere katilu bat utzi dut hemen, gehiegizko koipea atatzen bazaigu pixaken ingo dio, eta asmoa da hemen, irugiarra egitea, eta sartai berdinean, hamburguesa egitea. Gero, buelta emango diot, eta buelta emandakoan, ez da ikusiko, eta agian ona botako dut berriro, ero labean bukatuko dut gaztarekin gure hamburguesa. Gure ketchup saltza birrinduta hor daukau, listo, eta oin eixa, gero muntatzea besterik ez da, letxuga listo daukat, luzokerrak hemen moztuta, gazta. Arrautza fregitxu hau horrein gaituzu. Arrautza gero hemen ingoitxu, bai. Ondo. Ale. Fregitxu hori plantxan izango dira. Postasuna, Bueno, zigorre gaur, hamburguesa haundixa inbidagoen ez, txorien haundia edo big txorien behitu dutzagun hamburguesa hau, eingu berba joera baten inguruan, ze joeria dau, geroz eta gauza haundixauak kontsumitzea eta erostia, ez? Etxia haundixa mugikorra, haundixa hamburguesak, haundixako gitartekoak, telebistak, ez? Dana beti... Txikisa daukat dana, telefono txikisa daukat, txikiena. Ez daukazu txikisena. Gehienetakoak oin, nire bakizu loko. Zenik gaina, hori gainean erabili behar du korrik egiteko gero. Eta gaur egon ikusten horrek, telefono zarro. Ematen dauela isa, diela tabletak. Telebista, ia horrekin pelikulak ikusteko ez da ginen gara, zorik? Bai. Bueno, nik eta etxeko telebistaren neko normaltxoa daukago, kotxia txikia daukat, etxia txikia, ni, eski, a ber, proportzioan, Patri, proportzioan. Aski. Ez? Ni bezala. Oia bebai txikisa daukazu? Bueno, a ber, proportzioan, bikoteak eta nik, bat iruro egin erutzen dugu biok, orduen guretzako agian, ez dakit, bat berrogeita marrekoa daukatzu, bat hogeita mabostekua? Bat berrogeita marra esango nuke. Bat berrogeita marra ondisa. Bai, gau batzuetan, udan eskara ikutzen. Ikusi besto dugu egin. Bat berrogeita marra izan. WhatsAppeatzen ibiltzen za. Nundik sabiz, epeitu eskarreko aldean nago, ego aldetik, ez da, zer da. Ontxe, etxeberri xakin eta bile ginela, koltsoiak eta begira. Bai. Eta behin goz, nire mutiak bat larogeita malau, neurtzen dau, orduan jarri bidago bat, olan, 2 metrokoa, luziaua. Eta zaten zan, igual 2 metro, eta luzeraz be, bat larogeitan esan zan, a ber, mesedez, osea, esaitxe izan be, exageratua, ez? Bat larogeiekin hori, mesu bat biele bitzazu. Bai, hasieran gabon lastana, zealdetan ere gaur, baina egia da, udan, ez dudala ikusten bikotea, baina neguan gainetik ez ezkentzen. Claro. Hori temperaturan arabera dala. Temperaturaren jokua. Bai, termostatua ni beti hanka, udan kanpoan. Hanka bat, horrekin bai, termostatu lanak egiten ditu horrek. Bai, hemen kea daukagu gaur, irugiarrak hori dauka. Bai. Egin algendu labean jarri eta... Bueno, piztu dozko hemendik kanpaia. Bai, hori da. Hemen dirabil, bere lanien. Lurrune alde batera eta bestera ke guztia hemendik batera. Bako ze pasatzen Frantziako etxe hortan? Ego gara, Pariseko alokairuzko etxean? Bai. Lehenengo egunean, nik hartuta fideua inbarnuela, eta oi askoak horritzen hasi, eta mik, alarma keiana. Ai, ama. Eta ni, ze zukalde modu da hori? Eta ez dauka nolan ke eramateko katxarrua, bizilagun guztiak eta esango zuten, ze hostia dabil, txikia hau hemen, ez da izan? Hori, ez erreteko edo jarriko zabien, ze... Ja, baina, holako zukalde batek ez dauka zenturi, jarri estraktore bat, ero bestela, kendu hori, katxarri, jarri nion, tipo hori haizu, hau zukaldia da. Ez que jende hamen ez du kozinatzen normalean. Orduan zetako hartzen dut apartamendua zukaldearen. Bueno, igual gozaltzeko edo bai, baina hori fideua bat egin, ni asteburu pasa Guatemalaz Parisera fideua bat ez dut eingo hori ziur aukein. Ez gozaltzeko da ibiliko naz, baina, bueno, 10etan edo goizeko 9etan kanpora, eta igual afaltzeko 9etan, horako gauza eskarba, baina... Baina, ni baino sukaldari hobeagoak ez daudean, orduan zer dingo dut? Beste inon etxea jun? Arrazoia daukazu zego. Eskerrik asko. Bueno, ikuste duzue, koipea desente atara dala, baina, bueno, nik azkenean geruza fin ba nahi dut. Hau, hemen utziko dut. Eta orain, sartuko. Eta orain, bai, ez dakit sartuko da, nik positibo ikusten zauzuri. Bai, ez dut ikusten. Laguntza bioso? Bai, noski. Zetan lagunduko zut. Hene. Oin hartu. Holan. Oin hartu. Masaje holan txiki bat egin. Eskuak ez etxerre, Dana barrura. Ez da zer gertatu hemen. Ba, listo. Hala nola. Ale. Kontua da, boro bilatara berdala, ez? Bai. Ja. Hene.
Hori gero, hori koska emoteko, esango zazu ze ingenieritzain bedan? A ver, Patri, asmoa da Ogisa, gero olako ez hamburguetzarra, arrautza frigitxua, hau, Ez. bestia. patata tortilla bat izango asa moduan. Hau, labanakin da sardeskakin jateko aukeria aukiko, ez? Baina patata tortilla bat izango asa moduan, irukitan moztuko dugu, ogia gero. Bai, baina- Eta izango dira mokadutxokoak. Ez beha, lata be, asko zabaldu. Altura ez diot handirik eman behar, Patri? Ez da hit, honek ikusten dut alturia da, gero ogisa be, alturia dauka. Ja, aspikoa da. Altura da. Eingo, zelan zatezu, Patri? Eingo? Ingo. Eingo. Bai, eingo. Ez da barazoi, eingo. Orduan, lasai ona atarako dala, eta esan dako, oinik hemen duda daukat hori. Utziko dena ondo txigortze alde hau, Bai? eta ero buelta ematen badiot hemen, da berta, ero bigarren Igual, buelta. nik pentsatot, erretilu bat ekarriko, labeko erretilu bat, eta honei emongo zau buelta, eta gero labeko erretiluan egingo labian, ez? Platera hauek amontatzen du, temperatura eukin behar dudana denboran, Bai. baina nahi duen bestaldea ere gorritzea nahi nuenik. Bueno, hemen debatiekin, Hau da, txorien golako improvisazioa baduzko. Bueno, saiatuko era vuelta ematen, horretako truko hon bat da, patata tortillakin ere egiten baduzu, Bai. Ematea olio pixkat, Nik behitu, gero esaten dozu ez dotzutela kasuripe itxen. Ketchupa dilistetan ez dotza jarri. Baina olixua platerian tortilla iguelte eta emoteko, hobeto, labantzen zuk dara. erakutzi zoztasunetik beti itxen dut. Truko Eskerrik. oso ona. Ostro, nepizten. Bene, eske. Bite esakatara gaz egiten, Aiene. Erreko etzara hor. Beitu, benetan, Jak. txalo Hemen bat emotekoa ze nik konfiantza enaukan. Konfiantza zero naukan epauzu honetan eta tara da. Vale. Eta baina asmoa da, hau, bai, gazta, hemen urtzeko eta gaizki, eta ero ogira eta sartu orduan, bai ingo dudana da, oin, baina eske, oin beste duda handi bat sartu zait. Ze, Ogia jartzen badugu, ze, karo, gero, imaginatu, gazta hemen hartzen dut, ez? Bai. Gazta jartzen diogu. bai. Gero hori ogira gazta urtutakoian nola pasatzen dugu. Nik uste dut ogia moztu behar dela, ogia hemen jarri, hau ogiarekin hemen, Bai? buelta emon eta gero gazta. Ni oso azkarren ez, baina batzutan A ber, Susara, improvisatzen nahi naiz, Susara Parisera fan eta fideo bat itxen dagoena, orduan zuk erabak ez itxen dozun hamburguesakin. Bai, hau bitu, itzalduko. Ziur ondo egongo dala. Eta bai ingo duz, ez bestela gero, gazta gainean geratzeko komeriak ibili behar gitu, ze ikusi dut oso ondo ez dala labantzen. Bueno, hau ogiana, bitu gaina, esan diot, egin txasu holan gutxi egin da pixkat, ez txasu holan gehiegi egin ogia, oza, gutxi, ondo egin da hau. Erdieko zixa. Ez, baina honek, gaur Euskal Ogian deite dutenak, ogia ondo txigortzen dute. Orduan, hau, hemen izango zen, oin, hau, hemen, Bai? Geroz eta pixu geixau zabizkarte. hau da lagunekin txokoan itxeko. Bicepsak eta... Eta oin, elegante, gazta, eta labera. Eta bueltan etorriko gara Eta ja. multan etorriko gara, ja, hemen Arrautza hemen frijituta. arrautzak egin da, eta izango da arrautzak hemen gainean jartzia, eta, hombre, honena izango zen, hau ez talako kabitzen hemen bustitzea, hau pixkat hemen txigortzea hori izango zen, 2.0, baina lehenengo hau 5 minutu, ze lodia bada benetan, labera jungo da 5 minutu, eta erotorriko da hemen arrautza frijituta, eta dana muntatzen, takin nola, baina improvisazioekin ere, Ingo. egingo. Moldatzen zara. Ostra, honek errexan tiratu iken dago, Gaur basabez, zukal crossfit eitzen. Bai, Hainbeste Euskal pixu Crossfita, pizta. ez dakit. Bueno, itxura erra dauka, ez? Bauka bai. Honeko nobetingo du. Bueno, 3 giharra jarriko dio gainetik. Bueno, Pixka bat, holan, nahi dut esan, neurrian. pixka bat, bai, zebe. Neurrian. Kilo erdi. Hemen Bueno, zebat? 3, 6, 8 arrautze, bai, bueno. Bueno, a ver, baina zenbat, a ver, hau ez Zenba da? lagunentzako da hau? 8 lagunen dago. 8 dako gutxi. Lehen, Bilbon bada saben lehen bat, nire Unibertsitate Parian, Crazy Horse, deitzen zan. Bai? Eta hori izen zabien, olako hamburguesa txarrak be, eta behin heldu ginen gu, arrasatetik, eta tira hori. Ba, 12 euro, hamburguesa bakoitzak eta guk esan gauen. Jo, zerako karuak ez hemen iria hundixe, baina, bueno, eskatuko, bakotzeko bat, minimalista.
Letxuga eta olako jartzen zaizkio, bai, ez? Bueno, eskatu gauen olako hamburguesa bat bakoitzak eta olako hamburguesa bat bakoitza jan gauen. Baizera, olakoa? Olako handixa ez, baina basaukan tamaina handixa be bai. Ba, hemen gero, ketxupa, ziapea, bakoitzak nahi duena. Letxuga eta hori jarri dizkiot, bakoitzak nik mehatzupean hau hemen, esan didate, olakoak gutxi, Eta orduan, bueno, hor gero ensalada norbaite nahi badu. Letxugak emote dutza freskotasuna hamburguesa. Ez diate utzi. Esan diate horrekin nahikoa daukala. Baina, egia da, nik nereari jarriko niokela hamburguesa. Gero letxuga. Ostras. Pedrin. Eta hemen daukazue, hau bai, gure txoriene handi hamburguesa. Ekuste zaite, hemen hau. Big txoriene. Big txoriene. Mamma mia. Hau mosteko, Patri Biteli. Ez dakit hemen xerra badaukagun egurra mostekoa. Irubiarra lurrera. Hemen platertxo bat, urbilduko zut. Eta zelan jango bauzuketan nire artean? Beitxu hor arrautza dana dari, hola horren, Zer izuna dana. Zuetako asko hor zabete. Txistua da zuela. Batek esango dau, ondiokan dietan nabil urtarrietik. Bueno, baina Patri, gero zurekin horburu krema bat inbardu, Ba, izkenik, holan, orekatzeko, zeo zein god, barazki krematxo bat harina. Bestela? Ostras. Jonek errazoia, pixka gehiago labean gehiago utzi behar nuen, baina horrela neken duen gutxi inda, Euskaldunak gutxi inda jaten dugu, eta hemen daukazu gure big txoriene. Txorina handia, hau ze, sardeska eta labanakin, no se. Holan, betxunik probauko lehenko? Vale, venga. Ai ama. Hene. Aurrak etxazu ekusi hau. Nik gara emango tia, bitxa. Hau da, Aragizazto topatu. Esan dozu, alturi ez totzat emango. Sartuko da guan. Hau, bello, gero sartuko da gainean. Eta ingo du horako tartar. Bueno. Hemen txegontxe, barazki krematxo bat hau horrek hartzeko. Eta hau labera da, pizka gehiago. Ba, errao, Eta raziotzar horren ostien nik zehosea harina ingot, bale? Bale, bikain. Venga, alkatxofa krema. Zoragarri. Lehenengo ingo tipula erregozi, gero patatia bota, alkatxofak, salda, eta hori egingo irakin 20 minutu. Gero birrindu. Urdai azpikoak urruskara itxeko, mikroin laban sartuko sukalde paperian bilduta 2 minutu, eta mostu. Bixak batera zerbitzatu esnegain apur batekin, eta listo! Oso ondo, errezeta. Bai, eta kremak nik beti itxe itxut, olan, erregozi normalien tipula, batzutan berakatza, porrua, eta aukitze itxudan asenarioa, eta barazkixak. Hemen, zigorri lapurtu dut zalden, hamburguesa gainen joengo zan tipula hori, jendiak nahi xau izan da arrautzak eta irugiar jartzia tipula eta letxuia baino, ikusten duzuen bezala, berez, tipulia aprobetxa behin gau, hemen jarritxa. Eta hau, berotzen dan bitartean, alkatxofa batzuk garbitxu ditut, Hemen ditut, zigorren trukua erabiltziaekin, hemen ura, eta gero pixu bat jarri, danak hori ez. Oxigenoarekin harremana ez du izan behar. Hor, bakizu aukera badala baita, ospina, ero limoian zukua, ero olako zitriko bat botatea, ez oxidatzeko, baina ura azpian egoten badie, pixka belztuko die, baina da normalean oxidatzen dana, mosten zaudenean. Eta kontutan izan da, oxidazioak ez diola kaltetzen horburuei. Estetikoki, bai, marroiak eta ez da itxusiagoa geratzen da, baina ez du, ez da horrezat, vitamina galtzen ditu, zaporea, ez zaio aldatzen zaporea, ez orduan. Eta, alkatxofa daukiena, hau da, ez? Bihotza aprobetxatzeko, isa, kentzen dozuna da geratzen zarena, da, desberdintxasuna ondixa. Hau izango zen, guk esaten, alkatxofak izango zen, itxasora eraman da zapoa,
Zapoa bai azkenean, zapo baten, 40 kiloko zapo baten, ningoratzen lagun batek harrapatzatu zutela 40 kiloko zapo bat, eta bustana jaten zana zan 10 kilo bakarrik. Bestea buruak zeitzema pisatzen zuen. Pila bat. Alkatxofakin berdina gertatzen da. Eta hau da, alkatxofana da, benetan, sukaldaritzan esaten da mesela, eskatzen dotzuna. Zenbat geruza loranak, ostuenak endu bidie. Nabaritzen da, fin jauak hasieran sakarrak izaten dira niko gogorrak, eta gero eta gehiago kendu, ia ezer gabe geratu arte, oso xamurra eta fina geratu golitzaigu, baina kontutan izan da gaur pure bat ingo dugula, azkenean gero dana birrinduta joango dala, berdin zaigu ere, esaten kanpoko ostoak erabiltzen, segia da oso aditzuak eta direla eta hori. Baina erabili alko ziren, kanpoko ostoak ere, olako salda bat egiteko, denbora asko egozi eta inalda. Baina denbora asko zego bizida, lehen egin ditxutez, bihotz batzuk atara, horrek eta ostuak atara jat holan pila bat. Eta eza hozta bat aldeko batek, bota jozu kremara. Baina kremian geratuko ziren oso aritsuak eta gero zuntz pila bat dauki, orduan irabiatzerako momentuan ez da krema fin bat ataratzen da, orduan hori ez da oso interesgarria gastronomikoki. Hementxe, orburuak, holanxe, zuzenian, patata apurtxo bat, eta salda hemen bai, nire zigor taldekideak atzu utzi zen salda bat, aprobetxatzen. Horri inaldu zuena baita, barazki salda, ez? Jendeak erosi zeitxu saldak eta hori. Barazki salda bat egitea oso erresa da, kipula zenario porrua eskura daukazuen zerbait hor irakiten euki, eta ero iragazi, ero inaldu zuen baita horburu salda bat. Horburu salda nola ingo genuke? Kanpoko osto guztioiek hartu, uretan irakin, euki ordu erdi irakiten, eta salda horrek horburu zapore hartuko luke. Orduan izango zen, horburuak berbi, oraindik eta zapore gehiago, zeia saldak ere horburu zaporea emango zion. Orduan, hor, interesgarria dan zerbait, eta gainera, era berean, kipula bat azenario bat eta erabili beharrean, horburuen kanpoko ostoiekin, beraiekin, egin holako barazki salda bat. Hori ere, aukera bat bada, ez? Hori da, eta mentxe hori da, bisak erregosten, ego una dabe bai patata, bazkenean gorputza emoteko gure kremiak, krematasuna eta emateko jendiek gustatako esne gaina botatzia, gaztatxon bat edo, baina guk gaurkuan, hau, orekatu bidogunez, nik ez da gura horan esnekirik sartzia eta patatiekin ingo potoldu, zuri gustatzen gatzen Ni beti patatiekin ingo. Eta gero, igual, holan kreman bat edo gainetik jarritxa putxo bat apaintzeko, baina gauza estetikoa izango da kasu honetan, Osea, izango da hau, eta gero, esan dakua, edozein barazki salda aukitzen dozuela, oi asko salda, hori ja zuen arabera, aukitzen dozuena, behitxu, haringo udana, bota, eta gero ja, estali arte apurtxo bat gehiago, jarriko ura irakiten. Bitxartian, nik engot, hemen txegolan truko bat, hau da, interneteko trukuak eta badauzela, behitxu, sukaldeko papera bi. Hemen txe, plater bat, ez dakizela atarako dan, mikrofonin labean edo hori kurruzkari ustea. Hori da. Nik egin izan dut, labean. Eta, horreko papele, holako sukaldeko paperakin baino, labeko paperarekin beti. Mikroin labea, ni mikroin labea, erabiltzen du bakarrik esnea berotzeko eta hiru gauza, naiz, kosinatzen, jendeak kosinatzen duela pila mikroin labearekin, baina nik ez daukat oiturai. Ez, nik gauza berotzeko eta kosinatzeko lan bere hortan ez dut inoiz erabili, baina probauko hau. Behitxu, honei emango zau, 25 minutu igual patatekin, 25 minutu txo, honei 2 minutu mikroin laban, zu bizian edo... Probatzen jungo, honena temperatura jungo lazten, eta kurruskari utzi arte, hori, eta bueltan etorriko gara ikusiko usilan atala dan. Bitxu, eskenean kurruskari geratu da, 3 minutu jarri dut zau bin biharrian, eta... Gustatu zait, Bitu, ez da, trukua. Labea ez da piztu behar honekin, nahi dut esan askarrago eta iteko. Eta minutu pare baten, horan lehor, eta kurruskari, holan gero puxketa batzuk jartzeko gainean apaintzeko, eta ondo geratzen da zehose da. Gero hau jendiak itxen daue bai, hau, irin bilakatu hau da, fin, moztu gatzakin nahasi, eta itxen dagoelako urdai aspiko gatza. Eta hori bebai plater batzuk jartzeko gainetik, emototzie bere ikutua. Hemen txedauko,
Olitik, hemen induguna alkatxofa kremakin izan da irestontzi batetik pasa eta iragazi, ez? Horrek zuntzak eta daukon aritsuak eta kentzeko. Orduan, Behin birrinduta gero. hori da, behin birrinduta gero bakitzue kremak eta... Ui. Hementxe. Kolori ez da oso erakargarrixa igual, baina benetan usaina oso nadara ze berdiak jende ditziotza beti atzera. Baina benetan merezi dagoela pila bat. Zeini? Berdia milakua zan. Jode, milako bilatiak egelen jendiari atzera etzion iten. A ber, sardeskatxo bat edo lan honei forma moteko? Oh? Inspirazioa, a ber, zein biotzak imar dituzu. Bitu? Bai, oso ondo, eta baino Arte derra. Holan, urdai espiko apurtxo bat. Jarriko olio txorrota bat gordinean. Eta listo. Koiarak atatzen nuani. Ba, gaur egin dugu jin eta jan. Jan egin dugu eta on jin pixkat xo. Ñam eta jin, hau da gure alkatxofa krema. Ale, jatera. Hara, apurtxo bat danetatik. Urdai azpiko olio esnegain alkatxofa. Alkatxofak inbera bakarrik, nikua, oso goxoa. Arra dago. Oso krematxu, oso goxo. Horra faltzeko igual tapertxo bato. Bai, ez da txarra, hau, lehenko. Sarrera moduan, da ero, honen erdiaren erdia. Edo laurdena. Edo laurdena honen nik uste afari moduan nahiko dala. Eta kontua honekin bukatu dola gaurko gure sukalde kontuak eta bihar. Eguaztena, eta hemen izango gara berriz, etorri gurekin. Agur! Agur!